Kaixo, Garazi, Haupa, ongi etorri, Garazi. Zer modu zaude, Garazi? Ondo. Ongi? Bai. Bueno, zuri ere eskerrak eman ezkizu, etortzeagatik eta zure kasua kontatzeagatik. Garazi, 3 edo 4 urte dira anorexia arazoekin hasi zinela zu? Bai. Bai. Bai, nik uste azkenien igual jokabideek lehenua hasi ziren, baina ja behin izena jartzen nik uste urduna hasi ginela. Hori izet izakela behintzet. Eta horren ondorioz, depresioa bizi izan zenuen. Bai, nik esango nuke depresio beste erabatea bezala. Izeber bat bezala irudikako nuke. Azkenin, elikaduran ahazti dago puntie izango litzekena. Eta ikuste ezan hori dana, behien egongo litzeke. Eta horre egongo ziren, emozio kudak eta ezin hori egongo litzeke hor behien. Eta hoien artin ansiedadie, depresioe, eta beste hainbat gauza. Eta orduan, hor beko hori dana hasi berdezu lanketa handia diten horrekin, goikue hobetzen jurnalisteteko. Zenbat denbora pasatu duzuzuk, horrela? Azkenien nik usteet fazezka jutea dudana eta denbora luze bat. Handik hasi nintzen da, zoze pasazitenan zentzazioe, bai. Baina hori, izena jartzen denbori pasaua, beti esperantza horrekin gauzi hobetzen jungo zala. Baina gero kontura ginen, benetan aparteko laguntza bertzala, eta orduan ja hasi ginen lanien, eta dana pixkanaka hobetzen. Azkenin betiko gora bera horiekin ez, baina bintzet ez dakit, beste zentzazioa da benetan sentitzezunin, emadak ez dula lagunduko izuna hemendik atatzen, eta bintzet argi hori ikusten. Eta Inigoren antzera zuri ere pandemiak eta itxialdiak ez zizuten baten mesederik egin. Ez, nahi asko eragintziten da bai zentzara detonante bat bera eroitzeko. Nik uste beste ozein bezala, pandemiei nik uste pertsona danatan eukidura eragina, baino lehenotik osasun mentaleko arazoa gazkegun nahi, nik uste ondik eta gehiago. Garazi, egon zen egunen bat esan zenuena, hau azkena hemendik aurrera atera egin behar dut. Bai. Azkena etorri nintzen bezala, eontzan gau bat nire etxien bombie lehertu zana. Eta orduan ja nik banekin zala orduan, o beste inoiz ez. Porque ni ja ez zinun gehiago. Nire ezaldi ezan, Nikola ezin nire bizi. Nikola ez denei bizi. Eta orduan, hori, leheno inigok esan duen bezala, azkenin garune bi alderdi azke, momentu hortan. Alderdi gaxue eta alderdi osasuntxue. Orduan, kiston burrukie bai, baina bakizu, momentu horietan objektibu ezea, eta benetan momentu batzuk etortza eskitzu realidadie ikustezuna. Orduan, horiek aprobetxa behar dituzu, benetan impulso hori hartzeko, eta bi aldiz pentsagabe aurrea inberdala ikusteko. Eta zeri heldu zenion aurrera pauso hori emateko? Zuk ere hitzak jarri zenizkion zure sentimentuari? Bai, nik usteet nahi asko kostau izentzat hori. Nahi gauzak onartzie, nik nahiz pertsona bat gauzak kanporatze ditut, baino kostai dezako. Beti azkenin pareta hori ezate deuna jartze deuna ez, igual galdetze eguen inzemuz da, bueno, geski ez ezateadik. Hori, nik usteet jendean akiteula, geski ondare. Eta orduan nik banekin laguntzie jaso berranakela, laguntzie eskaber nula, baina nintzen atrebitzen, eskatzen. Porque azkenin, pentsatzen zutana kontrolpindak ez dula, baina hori ez da hola. Orduan, ja baina onartu nahun arte laguntza hori jaso berranakela, porque bestela enitzela ateako, bakarrik ezin nula hemendik atea. Eta orduan ja bai hasi nitzela, egun txarretan, ene hola ondo, bentzet, barruko hori, ez igual modu direkto baten, baina bai ematen ditula pintzela da txiki horiek, igual, ene hola haino ondo eta laguntza hori bernula. Orduan nire ingurukuko hola baita hasi zien. Behaien eran laguntzen, o lagundu izeten. Adieraztea bera ez da? Hori da. Laguntza, ingurukoek ikus dezaten? Hori da. Nik hasiera baten bai enitula direktamente, zuzenkien esaten jo baina ondo, baina bai, antzeman itezan,
nik ematen ditun zea horiekin, bai igual egiten ditun gesto txikiekin, bai, antzeman itezan kanpotik, orduan ba. Eta psikologoaren gana joan zinen, edo jaso zenuen laguntza profesionala? Bai, ni nire psikologoa Mariakin justu gaina leheno inigokin hitz egiten egon naiz, eta nentera geha igualadak eula, bai, bile Mariana jute geha. Eta nik arenan junitzen nien, izen zan, nik lehenengo gauzi pentsatzen nuna izen zan, nik hemendik erten ingoet, eta beak eman zin esperantza hori. Osa, ene hola bakarrik, eta hortik dano bateatako ginela, da gaina indertutatako ginela. Eta nik uste hori oso importantiala. Porque bai, azkenien oso esperientzi zaile da, gorra da, baina oso indertutatzea hemendik. Eta bizi oso badak aurretik. Bai, bizi oso aurretik. Ze garrantzitsua, une horietan iluntasunari puntan argia ikustea, ezta? Horri heltzen zaio. Bai, azkenien egununak, egun txarrak egoteie, eta oso nekagarri eta momentu guztietan zure pentsamentun kontra jutie. Eta gaina berez zuretar onadan horri kasoitie eta horratik geski sentitzie. Orduan nik uste oso importantiala jende honez inguratzea, benetan lagundeko zaituna, apoiako zaituna, aituko zaituna, eta dano batea hola aurre ditie. Porque azkenin, zuk itezu alegin handina, porque azkenin zure urun kontra jutezea, baina inguruek baita eragina handiak.